Zergatik ikasi psikologia? Psikologia giza portaera aztertzen duen zientzia da. Psikologoak funtsezkoak dira pertsonen osasunerako eta bizi kalitaterako. Bai eta horiek osatzen dituzten talde eta erakundeen ongizaterako ere. Ugariak dira psikologiak eskaintzen dituen aukerak lan arloari begira. Psikologia klinikoa, neuropsikologia, heziketaren alorreko psikologia, lanaren alorrekoa eta eskuhartze soziala. Psikologoek eremu hauetan egiten dute lan. Kirol esparruan, ziberbullying delakoaren eremuan, larrialdietan, nazioarteko lankidetzan, ingurumenaren esparruan, enpresetan elkarlana bultzatzen eta abar. Zergatik ikasi psikologia UPV-EHUko psikologia fakultatean. Psikologia fakultatean profesional kualifikatuak prestatzen ditugu, eta jakintza sortu eta zabaltzen dugu psikologiaren alorrean, beti ere norbanakoaren zein gizartearen ongizatea eta osasuna hobetzeko asmoz. Ondo prestatutako gizatalde konprometitua daukagu, lan egiteko abiapuntutzat berrikuntza, etengabeko hobekuntza, pentsamendu askatasuna eta espiritu kritikoa dituena. Fakultateak psikologiako gradua eta osasun psikologia orokorra masterra eskaintzen ditu. Lanbiderako araututako eskumenekin. Aipatutako bi tituluak osasun zientzien adarraren barruan eskaintzen dira. Eskaintza akademiko osoa elebiduna da, eta irakasgai batzuk beste hizkuntza batzuetan ere eskaintzen dira, esate baterako ingelesez. Prestakuntza proposamena zabala da psikologiako graduan. Hautazko irakasgai asko eskaintzen dira eta metodologia aktiboak erabiltzen dituen irakaskuntza ikaskuntzako eredua du oinarri. Irakasleek, gainera, barneratuta dituzte estrategia horiek eta teknologia berriak erabiltzen dituzte irakaslanean. Horretarako azpiegitura modernoak ditugu ikastegian eta ekipamendu teknikuz hornitutako ikasgela eta laborategiak, ikasteko plataforma modernoak eta teknologia berriak erabiltzea ahalbidetzen dutena. Ikasleek tutoretza plan integrala izaten dute, eta horren helburua da ikasleen jarraipena egitea fakultatean egongo diren bitartean. Baita laguntza eman eta orientazioa eskaintzea ere, ekintza hauen bidez. Lehenik eta behin, ikasle berrien harrera ekitaldia, mugikortasunari buruzko orientazioa, plangintza akademikoa, kanpoko praktika, gradu amaierako lana, eta azkenik diplomak banatzeko ekitaldia. Fakultatearen mugikortasun planari esker, ikasleek beste unibertsitate batzuetan egin ditzakete ikasketen zati batzuk, bai estatuko unibertsitateetan, bai nazioartekoetan. Mugikortasun programa horietan parte hartzen duten ikasleen kopurua handia da, eta era berean, gero eta gehiago dira gure fakultatera ikastera etortzen diren ikasle atzerritarrak ere. Prestakuntza akademikoaren azken urratsa ikasleek egiten dituzten praktikak dira. Hauek, kontu handiz aukeratutako enpresa eta praktiketan burutzen dira. Praktika horien bitartez, ikasleak lan mundura hurbiltzen dira lehen aldiz, eta errazagoa dute ondoren lanean hastea. Ikasleak prestatzeaz arduratzen diren irakasleak oso kualifikatuak dira, eta gainera, erabat konprometituta daude irakaskuntza berrikuntzarekin. Irakasle gehienak doktoreak dira, eta ibilbide luzeko ikertaldeetan hartzen dute parte. Gure irakasleen ekoizpen zientifikoa handia eta kalitatezkoa da, eta ebaluazio agentziek egiaztatua. Ondorioz, gure ikasleek prestakuntza eguneratua jasotzen dute eta maila handikoa. Graduaz gain, fakultateak master bat eskaintzen du, osasun psikologia orokorraren alorrean lanbide arautuan aritzeko beharrezkoa dena. Ikertaldeek beste master batzuetan eta doktorego programa batean parte hartzen dute, eta horien bidez ikasleek prestakuntza osa dezakete, lan esparrura zein ikerketara bideratuta. Fakultateak bestalde, orain dela urte batzuk ezarri eta akreditatu zen ikasketen kalitatea bermatzen duen barne sistema bat dauka, etengabeko hobekuntzan oinarritua.